bat ate jokari da lehen euskal film musikalaz ari naiz entzuten ere, Goazen musikalaz, eta gaur Donostian premierra izango da. Eta pantailetako izar berriak jaiotzea daude, ni urduritasuna jota nago, baino alare, enaiz fan bakarra, Andrea! Andrea, zuk ez dakit baino ni Goazeneko aktoreak ezagutu nahi ditut, zuk? Nik ere bai. Sustoa pentsatzen nuen ez esango ziala, baino bai. Hala ere, nola imaginatzen dituzu zuk aktoreak? Jatorrak, ondo dantzatzen dutenak. Aizu, Andrea, zuri musikala pila bat gustatzen zaizkizu, ez da? Adibidez, ze musikal? Ba, jaizko musikal dugu dantzatzen. Jaizko musikal! Hola esaten da, zuk ingelesa ez nola dakizu. Nola esaten da? Jaizko musikal. Jaizko musikal, baino gaur Goazen ikusteko etorri gara. Eta badakit Goazen pila bat gustatuko zaizula. Ze, pelikula ez dago ikusi baino. Zatitxo batzuk bai, eta bai. Ikusi dituzu, eta non ikusi dituzu? Super Blanca! Aire, guai! Super Blanca! Zundan Blanca! Zundan Blanca ikusi zu ezin duzu inetxio! Udurin nago, eta nik aktoreak ez dagutu nahi dituzu, bai, ezta? Bai. Pago gara, mukillajera? Bai. Ba, Andrea! Makillatuko gara? Bai. Kaixo, zula ez dut moduz ongi? Kaixo, oso ondo. Ez urduri zaude egia esan, eh? Oso. Oso urduri zaude. Bueno, pelikula egiteko nik pentsatzen dut, hainbesten saiatuta gero. Orain dik ere, entxaio gaio behar dituzue? Claro, ze, oin inbiuratuak zinu bastako zer ikusi handiri pelikulan grabotakoak egin. Ni egitan, irrikitan, no? Nerruiosa gartu nahi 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 ere, bai? Intensoa. Gurasoek baldintzaren bat jarri zizuten pelikula grabatzeko? Ez, egia esan ez. Ikasketa bukatu nituen ja, eta ez. Berei gustora ez da. Gaur etorriko dira? Bai. Guraso horiek, mesedez, babadari hola gara ikusten ditu dena. Mutilak, fan bat ekarri dizue eta Andrea da berez galdera bat duzuen zan. Zer izan da pelikulako oberena? Oberena, zer izan da? Bueno, ba, oberena nik uste de Pedro eta ni ados segun gobeala, oberena izan da janaria, du dizpe. Bai hori esan. Seguro? Bai. Bueno, ba, nik linean ikusten zaitu, ez da mutila, nun sartzen dezu, erre egiten dezu edo. Claro, hoi da, hoi da. Jaten den guztia gero grabaketako orduan, dana, erratzen dugu. Pentsatzen dut lagun asko egin dituzuela, ez da zuen artean, hori ez da politia ere. Ba, hombre, politia gara. Hoi da, hoi da, hori nagaina. Bai, nik bat txartu dut, zila bat, zuzua zera. Zuberez horretakoa zara, ez da? Bai. Lasai, lasai. Ni ez nahi txemengoa, Karibeko. Karibeko. Ritmo Karibe, Andrea! Orain, Andrea eta Bilok, pelikulako koreografia txiki bat jakin nahi dugu, erakutsiko dugu zuen. Bat, bi, iru, lau, guazen! Oin azkar, bale, azkar baita lau. Bale, egon nintzen. Ritmo izan bintzatik, bat, bi, iru, lau, guazen. Bai, bat, bi, iru. Bat, bi, iru, Urduri. Baina gaizki nola, nola gaizki. Urduri. Urduri. Tripa nola, nola, urtututa. Denderriak, denderriak. Oh, batzuk inikusten zila. Zilentzia, kristona izan zen. Agian, ondo egongo da ikustea. Grabaketako oberena, momenturik ez dakit. Ikaragarriena zuentzat. Grabatzen ez gendu momentua, nertzako. Ikusten ez den, ikusten ez dena. Oixe, oixe, hori. Eta zer gertatu zan orduan. Bata bestia, gauza botatzen, bazila, etxera. Egun bat zein joan gara piztinara. Piztina, bueno, nik ikusi nahiko nituzke, une baten piztina horretako argazkiak, eh? Gauzagatu da, uintzun goazen abeste.
bintzen, ez dira, nahi grabatietan, nire momentu horrena grabaketan, lauteiatu grabatu benun gau behin zantzen dut. Politena. Ikarriena edo, eta? Ondo napasen dut. Momentu iberti garriak eta kristonak izan dira. Denen baldia? Parretegi batean zantzela edo doleko batzuetan? Ia bete batez, bai. Hombre, nire txekila nintzen nire pute nintzen. Oan ja, ondia nahi zu da, ja. Ja. Baten nintzen, baino ez zeuden kamarari, así que... Andrea zuen fan badela, High School Musicaleko motxila daraba, baina laizten guazeneko eramango du. Guazeneko erosi berde zu, eh? Bai, eta Andrea, oparitu. Hogei minutu baino gutxiago geratzen dira, premierra ikusteko irrikitan dago. Beraz, guazen motxilaz! Guazen! Orain, koreografiaren garaia da! Josu koreografarekin gaude, Andrea amani oso urdurik nago, bera izan da arduraduna aktoreak horrela dantzat zeren, ez da? Josu, kosta zaizu? Bueno, pizkatxo bat bai, baina ulertu diaten ez nahi nuen, bere alako erantzule izan dut eta kriston energia ipini dut eta gogoa eta pozi nago emaitzarekin. Bueno, Andreak esan dit, ikeragarri ondo dantzatzen dutela. Bai, eta Andrea? Bueno, pelikula ikusteko irrikitaz, ez duzu ikusi, ez da? Ez da, zelako baitzan gure gure pelikula. Ai, gure bai, baietz, Andrea. Hala ere, Andrea eta biok zerbait ikasi dugu. Ez da, egitea izango. Bai, Andrea, egingo diogu Josuri? Bat, bita iru. Bat, bit, iru, lau, guak, zen. Zio batea. Eta amatxeri gustatu zaio? Bai. Ez dakit, musiko mandutenean. Musiko mandutenean zintziate, gorritu talotxatu? Ez. Baina zuek emango zenioten mutil bati horrela musu? Ez. Zer lotxa, ez da gainean kameren aurrean. Ekanian emango. Balakizu da beste retrantzatzen. Ez da aio. Zeuriari, zeagintzen jausteko. Zaitu gustatzen zaizu hainbeste bat zuri? Ba, zera... Bere antzalak azulako? Zer, gaiztu elako eta gaiztu gustatzen zaiz. Nei asko gustatzen zaizelako bihurrik eisekiteko. Horrelako izatea espero zenon? Nik uste noren ez zela hain polita izango, baina asko gustatzen zaiz. Hasieran espero zenutena izan da? Bai, gure asmoa zan hau eta hori atera dugu, dudari gabe. Euskal Herriko lehen film musikala erreferente bat izatea espero duzu, guztientzat? Espero dugu baietz. Bai. Horreko gehiago egiten badira eta joder. Bai, batez bezinak gehiago itxia, musikala, beti ben ikusi izan dugu musikala, baina kanpoko bat, ez? Eta azkenean ikusten dugu geure abesti egin da oso ondo. Eta gaina, doktore. Pena merezi duela ikustea, ondo pasako dutela, eta, bueno, hemen dikutsira, teratzen dela CD-a eta DVD-a, así que... Eta bigarrena egiteko aukerarik ikusten duzu, Bai, aukera beti da, gu guztora, oso ondo batatu ben duen, eta segaitik ez bigarren zatia, Pelikula ikusi dugu, pelikula zoragarria, baino zuretzat pelikulako onena zer izan da? Ba, Elena. Dena. Gustatzen zaite gena Leire. Leire gustatzen zaitzu gehiena, ze guapa. Bueno, ze guapuan dena kalare. Eta orain ze gustatzen zaitzu gehio? High School Musical edo Guazen? Guazen. Orain Guazen ez da? Ze ondo pasadugu. Andrea, eskerrik asko ondo pasadugu? Guazeneko kastinera 200 gazte baino gehiago aurkeztu ziren baino azkenean 30 bakarrik izan ziren aukeratuak filmean parte hartzeko. Zorionak parte hartu dutenei eta hartu ez dutenei behintzat saiatzeagatik. Emaitza zoragarria izan delako eta gainera gaur euskal zinemagintzari ba ate txiki bat zabaldu diogulako. Eta nik gainera laguntzaile bat irabazi dut, Andrea, eskerrik asko. Agur.